Hementxe dituzueba, bertako semeak, Gernikarrak, Xabi Barandika eta Unai Lekerika. Entzun txalo zaparra dau. Babes ikaragarria izango dute gaur. Xabik eta Unaik, Gernikako Jaialai pilotalekuan. Eta beste bikotea berriz. Bata hauekoa da. Beste Lapurtarra eta gu Donibane Loizunen izan gara aurrelariarekin, Jan Olaranekin. Hemos hecho tantos fallos que nos han matado el moral, el mental y al final el tentador también. Hemos acabado a 8. Pues Nicola también me ha dicho que no se sentía bien, no tenía mucha fuerza y no llegaba a controlar su revés. Yo estaba un poco perdido adelante y él atrás, había hueco entre nosotros. Hemos llegado con muchas ganas, mucho arranque. Teníamos el plan claro, que ganar el partido y teníamos mucha opción para la semifinal y al final fue todo el contrario. Al final llegamos a 12 iguales porque John hacía un poco de fallos, pero si no estábamos muy lejos de ellos. Cuando empieza la máquina de Erquiaga. Barrich está muy peligroso porque cada vez que mete la pelota, cuando está a su contrario, te esperas que te hace un tanto. Y en un frontón tan grande como Guernica, su fuerza está, pues físicamente, podía dominarnos casi el suelo, con su revés, con su derecha. Tiraba más fuerte el de la derecha que nosotros dos de la revés. Todos los niños de la casa, todo el mundo va a venir al frontón para verles ganar. Pues eso a mí no me importa y pues es una buena sensación de estar contra todo el mundo. Pues así a mí me gusta un poco y pues quizás van a ponerse un poco nerviosos con la atención del público y la esperada de ellos, pero pues nosotros también tenemos público para nosotros. Hay muchos franceses que van a venir. Lo que va a cambiar es sobre todo que Unai juega mucho más de la derecha que John Savana. Espero que voy a tocar más pelotas, voy a intentar de retrasar un poco más para entrar más en el juego y quitar pelotas malas a Nicola. Aquí es un frontón muy franco y con buenas pelotas, aquí que hacen como 106, 108, pues es un juego muy vivo. Y como el frontón es franco, el rebote también está muy fácil de jugar y pues al contrario de Biarritz, que está un poco más pequeño y tenemos que mover mucho más. Pues aquí en Francia es el que parece más a Guernica. El San Juan de Luz tiene 56 metros, en Biarritz tienen 54, en Po también 54. Por eso, me va a venir a ensayar aquí cuando juegas en Guernica. Yo prefiero frontón pequeños, por mi estatura, mi peso y mi fuerza. Es más fácil para mí de estar en frontón pequeños como Po, obviamente, y Biarritz. Biarritz me gusta mucho. Y empieza a costarme un poco más a jugar como en Osogor está grande, pero Guernica también. Imagínate en México, que hacía 63 metros. Cuando hay frontones grandes, yo intento de compensar con las piernas, de correr 2 veces más, de defender mucho.
Y en los frontones pequeños lo que prefiero es que al final tocas más pelotas, porque si te vas arriba puedes pedir al rebote y al final el juego puede pasar para ti y únicamente para ti. Cuando juegas en frontones largos, si no tienes un zaguero que domina que domina, está muy difícil. Y para los zagueros también es muy diferente. Y con Nicolás, como él de los zagueros no tiene mucho físico tampoco, como yo adelante, somos mucho más a gusto en frontones pequeños. Y sobre todo los dos, creo que el máximo que podemos estar está en Biarritz. Biarritz está el frontón construido para nosotros. El resultado importa para acceder a la semifinal, pero sobre todo y más que todo tenemos que jugar más y mucho más. Ganar o perder sí está importante, pero sobre todo jugar bien, dar un buen papel y para salir de Guernica a la cabeza alta. Irabazi zein galdu, burua goian dutela, joan nahi dute gaur etxera, baina egina guztiak egingo dituzte partida irabazteko. Hemen dituzue, Jan Olaran eta Nikolas Etxeto. Lehengoan ez zuten beraien doainik ezaugarririk erakutsi, oso galtzaile ibili ziren, jokoaren ekimenik ere ez zuten ia sekula berenganatu. Gaur beste bikote bat ikusiko dugu ala, Jon? Bai, nik ez dauket dudarik, ez? Oso plaza gizona die, bikote moduen, bai afizionatu mailan, bai profesionaletan munduko txapelketak irazituen bikotie die. Ondo enpazteten daben bikotie die, eta seguruna gaurlako egun handi baten, eguneko egunen motera etorri dizela. Bestalde, aurreko partidan Jon Zabala izan zuten aurkari, gaur Unai Lekerika, desberdinak dira, eskuinez lan asko egiten du Lekerikak, eta Olaranek esan du, bideo horretan entzun dugu, pentsatzen dut jokoan sartzeko aukera gehiago izango ditu dela. Bai, hori da, ez? Teorizik hori dino. Baina, Lekerikak euren aurreko partidu behaztertu daban, igual konturetuko zen aritzen da kontra eskumiaz asko jogatzearen galdu belazkenien partidu, eta igual ez tala hori komeni jakona. Ikusiko gu, ze planteamentu egin urteten dien, eta holan badaia partidun ziera aldatzen da ben edo ez. Behar beste beroturik. Lanean hasteko moduan dira, lau pilotariak. Gaurko hau, hil edo bizikoa izango da, bibikotentzat galtzen duena, etxera, datorren astelenean alde batetik Goikoetxea eta Aimar izango ditugu, bestetik Arbe eta Lopez, eta han Arbe eta Lopez entzat da hil edo bizikoa. Goikoetxeak eta Aimarrek joko bat egitea askilukete finalerdietara sartzeko. Baina, ura ere, tentsio handiko partida izango da. Baina, kanporaketa, benetako kanporaketa, alegia, irabazten duena aurrera eta galtzen duena kalera, gaurko hau izango da. Eta hortxe doaz. Epaileak lagun. Kantxaren erdirantz, pilota zaleak agurtzeko. Eta hoi bai, antxaratzen Kimetze Pai eta Julio Seber gaurkoan, eskolako gaztetxuek ordezkatzen be bai. Winter Series, 5. jardunaldixe. Sistema da, abaztera doa, Enrique! 5. jardunaldia da gaurko hau. 5. egunez ekarri gaitu. Festapuntako neguko txapelketak, Gernikako Jaialai pilotalekura. Lehen da biziko sakea. Urdin. Jan Olaran entzat.
Ahí, me dejas? Lan handiak eman zizkieten. Barandikak eta Lekerikak, Erkiaga eta Zabalari. Joko bana irabazi zuten, azkenengo kitarako erabakigarri hartan bibikote izan zituzten aukerak. Eta tira galdu egin zuten, baina ez zuen inolako zerikusirik izan batzuen galtzeak eta besteenak. Ez, eta igual, incluso, mingarri xau izan Barandika eta Lekena, ez? Lehenengo zeta irazitxe, bigarren zeta be 14 aurretik heldu ziren, Barandikakan aurrien harrapauan pelotie txapara jugakon, da sensazio pizkat eskutik eskapagakuela partidu, ez? Urdinek argi da, oso partido txarra jokatu ben, borroni kuenta nueva egin, eta gaur irazizko barruen dauz, ez? Baina, bai, oso sensazio ezberdinekin datoz. Zala? Bi eta huts irabazizkero, 4 puntu lortzen dira. 2 eta 1 irabazizkero, 3 puntu. 2 eta 1 galtzen duen bikotearentzat puntu bakarra izaten da, eta 2 eta huts galdutakoentzat punturik ez. Orain arte emaitza hobea lortu dute gorriek, baina gaur joko bakarra irabaztearekin eluketa ez errekingo. Irabazi beharra daukate. 2 eta 1 galduko balute gorriek, aurkarientzat 3 puntu lirateke, eta beraz aurre hartuko liekete. Beraz, gaur irabazi beharra dago. 2 joko egin beharra dago finalerdietara pasatzeko. Eta hasi da partida. 10 eta 4 denean jagia, luze ateratako eta ongi gurutzatutako sakea. Olaranena. Torre. Libre, Ana. Lekerik 12 erditik. Eta pasa. Eta tantoa berak. Eman egin dio. Bai, pelota barrixaz, Olaranek ez da pentsau gainetik pasauko abelik, eta niko be pixkate atzin egon da, ez? Horre, kuadro terdi aurrago mazan, bote korridora nahiko erretzartuko ban. Baina ez da lortu. Orain pilotak banan gorriek probatuko dituzte. Bai, honek oin pelota bizixe batako da, bez? Hasieran bintzet, moten dauleke eskumiaz joatzen hasiko dela, pelota bizixe topauko da, eta ia holan mina itxi lortzen da ben. Guzuna, Xabi? A ver, txarra. Egun nahi duzuna, esan dio, Unai, Xabiri. Guzuna, zure Xabi toke izan dukan aia. Toke gehitzen dukena. Toke gehitxua daukanaren bila, bai. Nahi duzuna, baina... Baina toke gehitzen dukena. Bueno, urte asko gatu Alkarraz eta padakixe zen, nahi da ben, Xabi bera be, nahitxe pelotari oso seguru izen pelota bizizaz joatzu guzteteako, eskumiaz minoitxi atzien, eta ez da bera be pelota motelazko gatu sali, orduan ez dut uste txartu harrengo nik. Eta abantaila hori bibikote dute, elkar oso ongi ezagutzen dute. Bai, hori da, ez lehen komentagune, afizionau maiatik asko jokatu dabe Alkarraz bibikotiek, eta ez da hemen txartu lertuik eta olakoik egongo. Aire. Venga, lasai. Bigarren kintzea jokoan. Aire, libre. Erreboteko zulotik Lekerika. Aire, bestela. Barrura ez duten espero inola ere. Pilota horrek zabalera egingo zuenik. Errebote inguruan zegoen. Bai, alakoren bat izango zen. Etxeto ikusta junda eta seguramente koskan bat edo jodau. Sartzeko asmoa zuen Lekerikak, baina ikusi du ezinezkoa zuela eta erreboterako utzi du Barandikarentzat, baina hor asko zabaleratu da, eta erabat deskonektatuta geratu da Xabi. Esker Horman jodau lehenengo, eta hori Esker Horman asko zabaldu da, ez? Aurrekuen aztien konbentau du, 7 kuadroen badauela hor markatxu bat, hor be badau beste bat. Arrakala bat. Eta emoten dago hor be beste txiki badauela, eta hortxe joda dela. Etxetok eskatu eta marterditik atzera. Aurre, bestela. Venga, utzi barruen. Eskumaz. Eta goiko txapara joan zaio Etxetori. Ez dio hasiera ona eman. 2 eta 1, Gernikarrak aurretik. Hor mosteko aukeri eukideu, baina ez da atrebidu,
Igual, egon dinok nervixu botateko ikotxu eta ez da atrebidu, baina aukera hone eukideu. Zabalean harrapatuta zeuken Barandika. Atzera Olaranek. Venga, gora! Jaso, biladoa Jan. Erki jarri da. Eta erki utzitako izan da bigarrenean eramana. Aurreko ormaraino joan da bila. Olaran. Eta goxo utzitakoa hemen txauzu, beira. Bai, ez, sakera sartu da, atzien topo dauzulue, reboti egitxe urten dau, eta gero histario baten moduen bi kuadro arte funda, pelotia aire sartu, eta tanto ametzeko. Oso aurrean izan da, deja da hori eskuz egindako baten modukoa. Etxeto. Zabalda, pro, venga! Eutzi barruen, Javi! Tino! Sartzerik ez, Olaranek. Ongi, Nikolas. Talaplas, tranquil, Talaplas. Libre. Nikolas. Bestat! Erreboterako Xabiri, barrura. Aire, gozu! Azoa! On pousse! Libre, Ana. Dis-moi. Eskuinez lekerika. Aide! Zeu! Ormabikoa ez da zabaleratu. Talaplas! Eutxi Etxeto. Venga, segi! Atzera. Aire, Indartzu libre. Etxeto, errebote ingurutik, eutxi lekerika. Aide! Olaran bila, Zeu! barrura, erra, ongi Barandika. Zer nolako pilota sartu duen. Eta gelditzu, hori peloti sartzi oso batxa da, baina gelditzi egu bai. Eta azkenean lekerikari alde egin dio Saskiti. Benetako tantoa jokatu dute. 21 pilotaka da izan dira. Azken 15 honetan. Ona! Olaranek Venga. lehen da bizi eskuinez Ormabikoa jo du oso albotik eskapada hartuko zuen esperantzarekin. Bai, pelota barrixekin sartzen dago eta esperantza hori eukideu, baina ez da lortu. Ez du lortu ez. Gero txokoan utzitako ura oso ona zen. Baina Barandikak hanka harrigarriak dauzka eta iritsi sartzuk eta gelditu, bai. Pilota zaila sartu du hor Etxetok eta gero ezker horma jo duenean zabalerako bide hartu du pilotak. Hau eta bi urdinak aurretik. Eta ni bezot aurreko tantue izen dela pixkat gaurko partiduan laburpen perfektu ez. Lau pelotariz oso seguru, pelota asko sartzen da benak, peloteo zakito eta piku pelotazoko tantu izen da. Eta pixka bat tantu topauko da bena Olaran izango dela. Barandika ez da hain errematatzaile, da Olaran izen da pixkat erunda bena hori alegin aurrera ez, eta ikusiko partidu aurra doiela, hori holan segitzen badau, edo Barandika poso bat aurra moten da ben. Ze tanto honetan, tantu egeitzi ezinbesteko izango partidura azteko. Azkenien, lau pelotari oso seguru kantxan egon da, tantu zozelan egin bida. Libre. Erreboteko zulotik pilota zaila sartu du. Lekerikak. Venga! Etxeto. Esan! Libre, voy. Venga! Eutzi barruen! Tino! No, erki Olaran. Aide! Aire sartzeko agindu dio, Pumpalaster sartu da, eta gora alde egin dio. 3-4. Eta hor pelota gatxasko sartu biko gaur Olaranek. Peloti bizitzen doi, pelota bardina ez da bizkokatzen, urdinek gorrixen peloti ata dabe, eta ja peloti bizitzen doiela, leke eskumiaz gehiago batu eta hor Olaranek. Lan asko inbiko gaur, lan txarrasko. Sartzi edo, salde edo, horrek arrimetan dizenak. Ikusko, ez da eskatu alde. Xabi Barandika. Hauze, venga! Aide! Bizoke? Esan. Aire, kozu! Horrengoan utxondia. Pilota garbia zuen. Bai, eta berak normalien galtzen ez da den pelota bat. Ez dakite igual egaran izango pelotiek pixkat, baina oso pelota rarue. Guazen, venga!
Hortxe duzu, oso garbia. Arpeixen igerteako. Bost eta 3. Duzi, Horre. Libre. Eutsi lekerikak. Aide! Opa laster, berandu xamar, baina ongi. Atua! Zino! Pasa. Eta asko behartu Etxeto, ongi moldatu da alere. Aire, boizino! Lapurtarra. Duzi! Errebote ingurutik lekerika. Etxeto. Aire. Atua! Libre. Venga, aguanta. Aide! Atua! Olaran. Gauze? Bizo gau? Venga! Barantika sartu da eta atzeratu. Aire, Xabi. Pardon. Goitzu bera. Zuloa bazegoen hor. Ondo Olaran. Libre, Ana. Garbi esan dio Barandikak, libre dena eta nahikoa leku bazuen hor, baina pilota garbia galdu du. Lehen Barandikak bezala, orain lekerikak. Bai, toin be barri ikusi gu, urdinek dominetan, Etxetok errebezaz gehiago luzetzen dau. Olaran pelota gatz pare bat sartutxo oin be, eta gorrixeke tantue topau besta behin, baina azkenien eure galdu dabe. Duzi, Atua! Dane! Boizino! Venga, goitzu, pikala! Barandika bederatzetik. Zino! Talaplas, Mucho! Aire! Ia pasatu du pilota horrek. Moztu Barandika, ongi Olaran. Venga, Zabitzu! Indartsu errebote zautakoa, nola eutsi dion. Libre. Etxetok. Errebote ingurutik lekerika eskumaz. Zino, Atua! Aurrean bote egin arazi eta tanto. Horretara joan da. Eskuin indartsua dauka. Goitik aurrean bote egin arazten saiatu da. Eta lortu du aurkariak behartzea. Bai, da hor, ni pestot Olaranek aurrera jombi dela. Aurrelarisek airera jombi dau. Oso ondo eruten die Olaran da Etxeto, bak Etxetok segiduko zela, Etxeto jungo da botekorri da. Botekorri da asko sartzen dau gaina. Da hor Olaranek airera jombi dau beti. Txokoan pausatu da, Garbi eta Arro. Txokora, Barandikak eta pasa. 5 eta 6. Bere burua saldu du Olaranek. Eta Barandikak ez du alferrik galdu etorri zaio nabagunean. Partida berdintzeko aukera gorrientzat. Luzegi. Ondo, Zabi. Lehenbiziko pasa. 5 egin daitezke gehienez. 6. ja zuzenean tantoa aurkariarentzat. Olaran zain. Ongi kendua. Bizo gauze? Gora. Venga. Segi ingu, gure, segi, Seina. Eta lortu da ben bentajatxue, eze behin bari juniakue, ez da be eureke akats pare bat itxue. Eta hor katiatuta geratu da pilota. Goiko bunkerrean, hor kamarentzat bunker bat badago, eta antxe katiatuta geratu da pilota. Eta hemen diardu Barandikak saskiaz pilota hori otanairik. Hori goitzik bentana hori zabaltzeko izango da, seguramente. Han listo. Lortu du. Zeien detzabildu den Gernikan. Ozitzela ematen du. Armaiak horrela ikusteak.
Denentzat da txapelketa hau ilusio eragile, baina bertako bikotearentzat oraindik ere gehiago eta kolpe gogorra litzateke gaur bitik bi galduta kanpoan geratzea. Baina aurretik dira, 7 eta 6 eta bai, ezer askorik egin gabe, aurreratu zaizkie. Bai, azkenien eindekotzat, barandikak indabena hartu leike eta berabe, olaranen ez faiue, baina olaren erregalu haitxik izen dela gehiago esan leike. Etxeto. Esan! Aire! Pastuto! Pícala! Sino! Etxeto. Dime! Bisok! Aire! Txaka! Moz geratutakoa, eraman, biladoa barandika. Ordu aukera moztu eta pasa. Oso ongi joan da eta ederki neurtutakoa izan da txapaineko hau. Bai, aurretik eukide aukeri ez, pipareta botatzeko zabalien hartu hau. Ez da konfixautik ikusi ez da usartu, baina ondo landu tantu ez, atzera bota hau, olaran irrebote motz bat lagatze eta oso ondo orkunda aurrera pelotito pau da, tanto amaita. 8 eta 6 aurretik, gorriak 5 tanto jarraian eginik. 107 pilotaka da daramatzate, tantorik piloteatuena 21 pilotakadakoa izan da. Ordu laurden oraintxe partidak. Eta dena airean lehenbiziko joko honetan. Zintzurra bustitzera etorri dira. Olatz, norbait baduzu ondoan, ala? Bai, Xavier, joan den astean komentatu genuen ona askotariko jende atortzen dela eta gaurkoan gurekin dugu Iker Vicente, arratsaldeon. Bai, berdin. Bueno, nolatan hemen Gernikan? Bueno, gaur justo eune libre nun, entrenamentuk eta, astelenetan libre izate jot, eta bueno, telebistan eta lehen honetan ikusi nun, gustatu zait, eta gaur bertatik berta ikustea. Eta nolako giroa iruditu zaizu? Politxe ez, kriston giroa dau, hemen bertatik berta ikusten gaina, gozatzen nahi naiz, pixko bat harritu dauken velozidadekin eta oso politxe izan. Momentuz partida nahiko orekatua, ez dakit favoritori daukazun? Bueno, ni pixko bat igual gorrin alde ez, oain dela gutxi hasi naiz seitzen kirolau, baina ere gustokonak igual hoi bai. Bueno, Iker, suposatzen dut apiriako apostu hori prestatzen ari zarela buru belarri. Bai, oain lan gorra iten nahi naiz, entrenamentu oso gorrak, eta hortxe buru belarri ilusioakin, eta pixkainaka fetxare heldu da, eta hortako nahiko konzentratu. Urduritasuna ere hasi zara sumatzen dagoeneko? Bai, pixka bai, jendeare hasten da, ez, apostu buruz izketan eta, jendeare hasten da, enteatzen za diru jokatzen da eta hasten dela, eta beti presio ise hasten da, bai. Eskerrik asko Iker, gozatu partida, ondo izan. Vale, eskerrik asko zei. Iker Vicente! Ez da, Zornotzan bizi, Ez. Honek kilometro asko egin behar izan ditu hona etortzeko, baina lehengoan Iñaki Artola ikusi genuen, gaur berriz Iker Vicente ikusi dugu, eta ara. Eta posgarrixe, beste kiroletako kirolari xepe animeti, etortzie kirola ikustera eta ezautzie. Bai, horixe, Mikel Larrañagaren aurkako apostu hori ikusmin haundi epiztu du horrek ere, eta ikusteko izango da buru belarri prestatzen biak, baina gaur jai eta Gernikaraino etorririk. Otsagabaiarra. Arre! Boizno! 9 eta 6 eskatu egin dio, edo egun nahi duana, uste maduk hemenagok, esan dio. Bai, aire Xabik be pelota gatsa euki dau, eta lekek izate, ondo ikusten mozu zahartu bestela namena. Xabik izan da, bala ingotzet, eta ez da pelota gatsa behizen, baina, beren nuerun dau, eta ezin izan da zartu uneik. Espaldiko partez tantoa urdinentzat, 7 eta 9 behartzuten. Etxeto, Olaranek eta Etxetok tanto hau. Eta pelota parrixata dabe. Barri bat ez abi? 108. Sortzi. 108 gramuko kiskia daukan pilota orotara. Astunago anoski.
Aire, aurrera. Venga, lata. Lekerika. Zauze? Zau! Jeitsi Olaranek eta matematiko. Asko behartu du, Barandika. Bai, zulua ikusi dau, eta oso ondo ez inderriparik pelota barritxe hausten lagatze pelotiai, eta gainera esker hormi arrapau da benien, esker horman beruz hauzi da, eta ezin heldu Xabi. Hor ikusi duzue, zabalean harrapatuta zeukan Barandika, eta horixe baliatzera joan da, partida berdintzeko aukera. Jean eta Nikolas sakea luze, ongi gurutzatua, ez da pasarik izan. Gertu zen baina. Bizake? Libre, Ana. Eutsi Lekerikak. Atua. Horre aprobat. Aire, libre. Atua, Tino, fai. Pucho! Garbi ziren, baina ongi moldatu da. Etxeto. Bai, ondo itze berba, eta Olaraneko konfianto zuez lagote. Saldu. Errebote luzea, zazpi terditik atzera Barandikak. Ongi aetzeko atzelaria. Aire, aurrera. Mimo. Eta pelota egun sortzixe da, baina lengue baino baju da. Bai. Errebotea harrapatzeko. Korputz eta harima jo beharra dago. Eutsi errebote ingurutik. Asistentzia ere zailagoa noski. Horrengo areztu. Ezker horman sartu. Olaranek. Errebotea. Katiatu egintzaio. Atzera Barandika. Aire. Lekerika. Errebeskada ona. Gora. Baina gora alde egin dio. Oso ongi luzatutako pilotak da izan da, baina ezker horman gora joan zaio bai. Eta oso ona izen da, ez? Goitzen joez paban, ni pestote etxeto gainetik pasau eta txulatik neku urran ibiliko zala. Bederatzina berdin. Luze, ongi. Txapapera joan zaio. Eta zelako hari nigerritzen. Frontizen jorduko no entzun dugu. Oso bako urtetze eta zeitzen nigerri hotze. Hor duzue. Bai, aurreko hormara heldu baino lehen konturatu da, bai. Amarreta bederatzi, gorrien pilota kantxan. Pilota biziagoa. Alegia. Eta berotuta dagoena. Jato! Eutsi Lekerikak. Etxetok eutsia izan da. Orain Olaran atzera Leke zabaletik ongi. Etxeto. Pilota zaila. Libre. Kumpagoran. Olaran Ormabikoa ez da sarean sartu. Atzera Barandikak. Eta kanpoa Gorrientzat. Eta Olaran oso mutiko trebea eta artetsua da, baina gaur jo dituen Ormabikoetan ez du bat ere asmatu. Ez, bi botautxu, bat eskapadian bileta ez dago zertau. Oingue ez da txartxarra izen, baina, bueno, Barandika dugu ezen hankakin, nahiko erretzeldu da, eta gero, perfecto, aprobetxo dugu, ez, hau fronto handixe da, bina hartin danak kubritzeko, eta ikusi dugu etxeto aurrerutzoiela, eta batien zulu aprobetxo dugu. 11 eta bederatzi. Unai Lekerika. Eta Olarani ieso egin dio saskitik. Pilotaka da indartsua izan da Lekerikarena, ezkerroak ere
zailtasunen bat eragin dio. Baina, sartzekoa zuen. Bai, hori baino pelota gatxago sartu etxu gaur. Urte niotze pixkat frontizien gorputzera sartuago pixkat. 12 eta 9. 3 tanto segidan orain gorrientzat. Ongi Unai, Ormabikoa, bote arroa eta sarea. Bikaina. Egin dotore egin duen. Pilota zaila sartu zabalean. Eta gero bat ere indarri gabe. Jagi arroa eginarazi eta begira. Bai, hasieran ez ban emoten jungo zani, baina pelotia bizi da, eta ja boti emona benian zuzen junda. Oso gora junda bot. Segi! Oraingoan asmatu du Ormabikoan. Jan Olaranek. Lehen da bizikoa du. Orotara lau egindako Olaranek, galdutakoak 3. Barandikak 3 egindako galdutako bakarra. Lekerikak 3 egindako ditu eta 4 galdutako, Etxetok egindako bat 4 galdutako. Haueko aurrelariaren sakea. Hai! Aine, Sino! San! Aine, libre! Timo! Atua! Ahí, Sabla! Aine! Sino! Etxeto. Amaikati. Aire! Agos! Eskumaz, Lekerika. Libre! Atzera Olaranek. Venga, pasa! Aine! Se Moztu. Altza apurrat! Hortik, irakortasun ikaragarria daukalek. Barandikak. Eta Etxeto. Ez du pilota horri ies egiterik izan. 14 eta 10 alde haundia dute. Lehen da biziko joko honetan. Gernika Lumoko pilotariek hortxe duzue. Leku ibarri gatu da, ez pelotia eskarretako. Ezin izan du saiestu. Bai, hor gatsa izaten, ez atzeruzke zoiez, ez dakizu rebotien undauen, azkenengo momentuen peloti laga eta Sorry, Javi! eskibetan nahiko lan. Voy, si no! Venga, sorry, apurrat! Eutxi arren! Zaiti! Bila doa, Olaran. Ez du, Amaika garrena. Bana eta Bina joan dira, gero 6 eta 3 aurreratu dira, Olaran eta Etxeto. 9 eta 6. Baina gero 6 tanto segidan egin dituzte gorriek eta 9 eta 6 aurreratu dira. 9 berdintzea lortu dute. Une honetan sakeak 11, errestoak 14. Atzera, Barandikak gora aldegin dio, oso gora ere. 12 eta 14. Eta hor, beran erruixoek ikusi dira. Sake errestora sartu da, kostaue bota tantu amaitzeko aukeri euki dau, ez da atrebidu eta gainera zelako erregalu egin daben, Oin arte pestot jugada bapesta bela bota berak. Danetan kontraerazuen izendea, Olaranek aurretik alegin dute eta egul bigarren setien gehitxu arriesgau biko dau. Aire! Venga, laza, aguanta! Dis-moi! T'as la place, tranquille. Etxeto. Aurrera! Etorri! Eutxio! Eskuinez, errebote ona. Atzera Olaranek azpiazpitik. Erki, Lekerika. Aire, aurrera! Venga! Aire, Xavi! Isos! Boiz, no? Eutxik Lekerika, 9 terditik eskuinez. Mucho! Zaila sartu du Olaranek. Errebotea Xabirentzat. Eutxi Etxeto. Venga, aguanta!
Aire, voy, si no. Ez. Libratu da. Libre. Errebote ingurutik Leke. Dis-moi. À toi. Aurrera. Les deux, on se parle. Olaran, Pumpagoran ongi, atzera. Venga, pasa. Ormabikoa, Etxeto. Aire. Txara. Sartzeko agindu dio, atzera barandika, Geutxi Nikolasek, 200 pilotaka da. Sale. Ahora, T'as la place, tranquille, t'as la place. Aire, voy. Goiko Sanjo eta luze, mozkeratu zaio alere barandikari, ordu aukera Olaranek, atzera Txitxakaren bila eta lortu. Matematikoa. Hori da Txitxaka, hori. Ez dago azalpenik eman beharrik, Txitxaka zer den Ez. azaltzeko hause erakustea nahikoa da. Jugada honen bideu ipini eta listo, hoxe. Boti emon, errebotien jota, barrido Txitxaka botie. zer da hori da, begira, hause bera. Hauxe. Boti emon, errebotien jota, barrido lurrera. Oso ondo landuteko tantue, defensame lan handixein dabe urdinek. Baina ikusten da ez euren pelotiaz erosua du dauz, pelota bajo hau da, eta ondiok herri emongo dabe. Eta abantaila polita izan dute gorriek, baina orain berriz ere presio galanta. Sartu, Pasa. Ondo Lekerika. Etxeto. Pues si no. Sale, venga. Saca. Eskumaz. Aire, si no. Errebote ona, Olaran. Aire. Leke. À toi. Vai. Bien, Jean. Erkijan. Sale. Libre. Voy. Baina iaso du. Zazpitik Olaran. Moztu. Ez du esker horma sartu. Ez, eta pare bat botatxo ja, esker hormi arrepetan ez da benak, Aire. Ongi Unai. Aire. Eskuinez Etxeto. Aire. Horra eta baliotsua. Eta gora. Eta gora joan zaio. Nikolas Etxetori lan asko egin eta gero 31 minutu eta laurdeneko iraupena izan du lehen da biziko joko honek, 221 pilotaka da jo dituzte eta azkenean dezente sufrituta eta tentsio handiarekin 14 eta 10ean abantaila ederra zuten, baina ia osorik jandiete eta gustura ikusi dute gorriek Etxetoren pilota goian. 15 eta 13 etenalditxo hau baliatuko dugu Olatz Foruriaren gana jotzeko. Eskuzko pilotari handia izandako bat du ondoan gaur egun Aiko pilotako teknikari lanetan diarduena Pablo Berasaluze. Bai, Xabier, zuk esan duzu eskuzko pilotari handi izandakoa, Pablo, Gabon. Gabon. Bueno, nola iritsi zara ona Gernikara? Bueno, nik zesta punta beti ikusi izan dut, gaztetatik ona betorritan hau askotan, bai Katxin, bai Txikito Bolivar, Ricardo Alberdi, eta pelotari handiak ikusita eta beti izan dut gustoko, eta bueno, gaur libreko indot eta ona etorri gara. Zaletu amorratua beraz, suposatzen dut gaurko partidua ikusita gozatzen ari zarela. Ba, egia esan partidu oso polita, nik uste amaz Bizkaitarrak, Gernikakoak biak oso ondo jolasten dabiz, eta bueno, lehenengo zeta irabazi dute, eta bueno, haber bigarrena irabazten duten. Bueno, komentatzen zenidan ez da Frantziarrek ez dutela zer ikusirik joan den astean eman zuten irudiarekin. Bai, bueno, nik telebistan, astelenetan partidu guztiak ikusi dodaz, eta bueno, lehenengo egunean ez nituen ikusi hain ondo, ez? Baina gaur oso ondo ikusten dodaz, lehenengo momentutik ondo jolasten, eta Gernikarrak egingo dute bigarren zeta irabazteko lana egin beharko dute. Pablo, zuen gaira etorrita, pilotara etorrita, bueno, egun garrantzitsua larun batean, oinatzen agurra, eta bestalde binakakoari begira, bikote sartzea lortu duzue. Bai, pena, parte batetik oinatzek azkeneko partida jolastea, bera txapelduna handi bat,
nik berakina además momentu on asko pasatu ditut, eta pena, ez? Baina, bueno, nik uste gote karrera oso handia indula, eta badoa txapelduna handi baten moduan, ez? Eta gero beste galdera, bueno, bai, pareja bi sartu duguz, eta, bueno, biak elkarren kontra, pareja bat eukengo dugu semifinaletan, baina, bueno, onenak irabazia zela, eta gero semifinaletan, maila on bat ematen duten, ez? Eskerrik asko, Pablo. Asteburuan ikusiko gara, ondo izan. Vale, zueri, eskerrik asko. Pablo Berasaluze, asteburuan hil edo biziko partidak izango dira berriz ere eskuzko txapelketei dagokienez. Final laurdenetako kanporaketak jokatuko dituzte bi mailetan ere, promozio mailan zein maila nagusian, Donostian lehenbiziko hitzordua. Ostiral gauean, Atano hirugarrenean, eta Bengoetxea seigarren aipatu dute, gaur jokatu du azken aurreko partida. Leitzarrak eta irabazi, 22 eta 12 irabazi diete Bengoetxeak eta Zabaletak, Altuna eta Mari Ezkurrenari. Aire, aire. Venga. Aire. Opus. Libre, libre, Mastela, Erreboterako utzi behar izan dute. Aire, sale, sale. Eutxi barruen. Garra. Botara plaz, tranquil. Aire, Mastela. Sale. Venga, oin. Saluter. Garri, pasatutako pilota zuen. Atzera Olaranek. Osta baina barruan. Aire. Edo. Sino. Corre. Erki. Aire, sino. Aire. Atoe. Mucho. Aurre, aurre. Zorri. Mira, bat gizau. Aire. Beno, bapenetako tantoa izan da, bigarren jokoari hasiera eman dion hau. Bai, eta zetau, ja, bai ala bai irazi da. Derrigorrez, irabazi beharrekoa dute. Olaran. ¡Aire! Aire, libre. Aire, lasai. Ekerika. Amabitik. ¡Sino, Stepa! ¡Mucho! Eutxi etxeto. ¡Voy! Venga, Purtsu, bat oin. ¡Aire! ¡Sino! Erki. ¡Visto! ¡Aire, aire! ¡Voy! Venga, venga, venga. A la plaza, tranquil, a la plaza. ¡Ah! ¡Aire! ¡Saca, saca! ¡Solo, solo! Moztu luze eta pasa. Bigarren joko honetako lehen da biziko bitantoak txapa gainean moztutakoak izan dira, biak ere bikainak. Bai, ez onguen, perfecto bota dau, esker hormie justo Olaranek sartu iban lekuen jo dau, eta hor ba. Asko zailtzen dago, ez? Hormatik zelan urtengo dan, sartu bizu ekuazinoien eta askotan horre goten da tantua. Errebote luze, seiterditik barandika eskumaz. ¡Sale, sale! ¡Magdi, gola! Pasatu dugu. ¡Ponte, hostia! Irten egingo dugu esan dio. Atzelariak barandikari, baina honek uste baino gehiago irten da pilota hori. Bai, euren pelotiek bizixe dau eta bote handixo monda da Xabi atrapau indau pelotiak. Bi eta bat.
Libre, libre, libre. Errebote ingurutik. Eutsi Lekerika. Sale, sale! Errebotea Barandikaren zat. Aide! Zau, zau! Moztu. Sartu eta Ormabiko ederra jodu Xabi Barandika. Ormabikoaren bitartez egin duen lehen da biziko tantoa. Eta beste behin kontraera zuen. Alakte da, bai. Olarane botau korta die, eta orduntxo botau joa die. Olaran. Voy, sale, sale, Torri! E agora! Aide! Jaso. Tiro! Etxeto. Vai, al máximo, voy! Kontuz. Arpeixaren moten. Oso arriskutsuak izaten dira pilota horiek. Begirar. Bai, arpeixaren moten la emoten dugu. Sartzen saietu da. Palo jodau berak, errebotien jodau eta errebotetik arpeire etorriago. Errebotetik bueltan aurpegira etorri zaio. Hortxe duzue berriz ere. Aber, sudur eta aber, libra dutxun bintzet. Berak berehala egin ditu keinu lasaigarriak. Eta... Bai, baina horra askotan izeten da, leku bihot, ernazi hartzeko lekue. Baina, bueno, badatoz hemen pelotari segazik, Bai, ez da, bai, eta Lekerika bera ere badator. Beraz, ebakirik eta ere ez du izango. Hor da Lekerika. Eta txaloak beretzat. Moten dago pomuluen edo, emotzela, ez, geixa, albotik. Seguramente rosa guen izan gotze. Ze, zuzenien emon izan batzen geix igerrikotzen, baina... Baina igurtzirik txikiena ere mingarri baita pilota horiekin. Hori da, azkenien pelotie 100 kilometro orduko, ezagun 150-140 gramoko pelotie, ba, broma egitzi. Beno, bai joko honetan bat eta utzi irabazten hasi dira. Urdinak, bana, bi eta bat. Urdin, bina, 3 eta 2 orain. Eta beroin jokuen zelan eraitzotzen horrek, ez? Justo egu moten dago ondo dauela, baina jokuen aber zelan eragintzotzen, ez? Animo, Leke, ba! Paueko aurrelaria. Zeu bagarri, venga! Pasa egin ondoren. Bigarrena ongi gurutzatua. Aide! Sale, sale! Venga! Saca! Xavi! Beide! Eutsi. Piso! Eta ongi jarri, punpagoran ederki Lekerika. Oto aire! Esane! Libre, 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 Dana! Ormabikoa, ez da zabaleratu, Olaranen aukera, bi eta barruan. Ozta izan da barruan. Bai, engaina guin dugu, baina azkenien... Arroxamar. Bai, ez da, kanpoko arrastotik ez da bape urrin jogon. Hortxe duzue. Engainatu egin du, txokora bidean jarri du. Ez da gua sobrandik euki. Arroxamar jotakoa eta barruan garbi. Baina etzen urrutik zabaleko arrastoa. Aide, aide! Zoge! Atzera Olaranek. Aire, zino! Aire, libre. Lekerika. Inolako arazorik gabe diarduela dirudi eta hori da garrantzitsuena. Bai! Mucho! Erreboteko zulote berriz ere. Bilurre esako konbintzat.
Hormabikoa, oraingoan kanpora joan zaio. Aurrekoan ere Zabaleko marratik gertu zen, oraingo honetan kanpora joan zaio. Errematea. 3-4. Eta ikusi duzue, lehen izan duen pilotaren antzeko batean sartu behar izan du berriz ere errebote ondotik lekerikak. Baina Kirol honek berea du hori eta hortxe duzue. Gure pelota zen bi, Horre, ezker betondoa dezente aztitza dauka dagoeneko. Baina, libre, bestela. Mucho. Voy. Ahí. Aire, txina! Zain, sartu! Barrura. Aire, txina! Aire, Javi! Aire! Barandika! Zazo! Bizok! Hor da Unai. Korta! Moztu. Ondo laran eta orain komeriak. Ez, errebote. Venga, saka! Garbia du Barandikak, eman egin dio ongi eutxia. Aire, libre dana. Serge! A toi! Gato! Jarki. Les deux! Silence! Laisse dans la gauche. Errebotea. Errebesez barruran. Libre, no te pasa. Aide, on continue. Voy! Sale! Venga, Javier! A toi! Venui! Olaranen aukera, moztu horren ez du. Ezker Orman sartu. Laisse à gauche, dedans, c'est bien. Barrura. Leke. Les deux! Eta kanpora alde egin dio. Ezker Orman maio du, angulo harrapatu du pilota horrek eta zuzen sarera. Eta hemen Lekeren ganadoaz. Leke ez aldu nahi izoz pixka bat jartzerik eta ez dio Lekek. Ez, hombre, oin beruen jokatzen segitzeko nik ez dut uste egokizena danik. Gatzen bada, jokue otzitxungoako eta honena iguale ondo bada bintzet, amaitzen alein dut eta gero ingotxu inbiarreko dana. Venga, horre, Xavi, venga. Luzegia. Vamos, hau, Nagura, plastiko, venga, Xavi. Ongi Olaran. Libre, no. Venga, Javier! Mozgeratu zaio Barandikari eta ezin. Gora. 6-3, lehen da biziko jokoan ere alaxe joan dira. Eta Leke inkomodo ikustot, Ni bestote handitzen hasiakola. Begire mongote seguramente, ez dakite ikusi betamainune egingo dago igual. Da peni izango da, ez? Partidu baldintzatzen badago bintzat, pelotakada horrek pena bat izango da. Partidu oso hona ikusten egoaz. Baina, bueno, a ver. Sale! Venga, Harry! Da gora, gora! Errebote indartsua. Ongi lapurtarra. Corri! Erreboterako utzi dute, Lekerika Geraman. Sartu beharreko du Olaranek, txokora. Eta Ezker Orman azkenean gaiztotu egin zaio. Baina ez, berez errematea ikaragarria izan delako. Engainatu ere ez du egin eta... De hecho, bipareta bota ban engaino ingoan, ze Xabi geldi gatu da. Baina gero baino arrube bota du barrure, Xabi ikusi dabela heldu itzen dela, eta Ezkerrak Ezker Ormi jo da ben. Dai bat, 7-3. Venga! Aire! Aire, Estela. Leke. Gora. Zortzigarren tantoko etena, eta orain bai aldagela ingurura doa Leke, eta behar bada
Lehi pixka bat jartzeko aprobetxatuko dute. Izoz pixka batekin antura hori, handitu hori jaisten saiatuko dira. Berak ez du inolako keinurik eta egiten, geu gohartzen gara ikusten dugunean, hori betondoa dezente hazia du, handitua du, eta asko handituz gero, ikusmena ere eragotzi dezake behar bada, berak ez du inolako keinurik egin, eta hori beti lasaigarria da, eta kolpe hartu duen momentuan ere, denok lasaitzen saiatu da, Unai. Espero ezagun eragozpenik ez izatea, bigarren jokoaren, bigarren erdi honetan jokatzeko. Eta Jose Mari Gorroño Gernikako alkate jauna du orain ondoan Olaz Foruriak. Bai, Jose Mari Gorroño, Gernika Lumoko alkatea, Gabon. Gabon. Bueno, frontoia horrela ikusteak zer nolako posa ematen digun? Benetan postasun handize. Zera, leku edagokize, jai alaiai, Gernikikoa jai alai da, esetuen bida, eta gero beterik 1.500 persona baino gehiago. Adin guztietakoa guztie, bulerra zabaldu izen da, eta. Zestaren alde eginda hemen apostua Euskal Herrian, Gernikan txapelketa honetan, eta ze beharrezkoa zuen zesta puntak horrelako txapelketa bat. Zestaren aldeko apostua eginda hemen, eta ze beharrezkoa zuen zestak ez da horrelako txapelketa bat. Bai, lantzimin apostuak itzen dire eta ez urtetan. Baina, gaur ikusten da, baietz eta honetan egun guztietan, nik zoriondu gure dutaz antolatu debenari, eta zelan ez, ete beri bebai. Zuretzat, Gernikar moduan polita izango da ona etortzea? Bai, benetan, hone frontoiedekoz 59 urte betitan deuz ekainien, eta nik gaztetxuen itzela, hau fronte egoten zan bete-beterik, eta hon ja adin bategaz holan ukustie Gernikar moduen postasune eta alkate moduen bebai, esaten moden por partida doble, eta? Eskerrik asko Jose Mari gurekin izateagatik, gozatu, mila esker. Gabon. Gabon. Jose Mari Gorroño jauna, Gernika Lumoko alkatea, gustura ikusten ari denarekin, umetan bezala, armaietan jendetza itzela, giro aparta, eta orain Gernikarrek irauli egin behar bigarren joko hau. Bai, eta nik beste otoin barandikak pixu-pixkat hartu bida bela partiduen, ez? Bigarren zeta bia sortzi irugaltzen doiez, irugarren zeta seguru dauki eta leke ala moduz dauenez, nik beste oso bat emon bida bela aurrera, bintzete kantu topetan alegin du. Lehen komentu hau ez dugu erremate bat beste dugu eta berak zuzenien, danak kontraera zuen bota ditzu eta hau lan iparraldeko bikote irazti oso gatxe izango dago. Hau da, Aizura, Bizok! Venga, hor! Aire, Kosu! Arandika, ondo. Aire eta lapraz! Aire, Estela, aire! Kampoan dau! Adia, xerxe! Ondo moldatu da punpagoran. Libre, Ana! Nikolas Etxeto, leherika amabitik eskumaz. Azo, Sino! Fucho! Harri, Aire, voy, Sino! Aire! Viento! Aire, voy, Sino! Venga! Aire, tuza! Ez du pilotari bukitu. Ez ez izango nukenik. Sino! Fucho! Ongi. Aire! Barator! Goxo! Eta eskerrakor olaran erne egonden. Hora. Eta gora bete-betean. Aze begia daukana, Anjon Alberdi. Olaran epo neuki dago, Ondo, Unai, va! Bai.
Ikusi da, Etxeto aurrera zoila zuzenien, Xabi gaina esan iotzelekei aurrera doie, eta Olaranek atzi zaindu dau. Eta hor, erraza erabakitzen, neuri etzeit iruditu. Zuzenien ez dau emon. Zeit iruditu. Da Eurepek horrixo bestiek jau. Ez dute protestarik eginez. Eta gero, ikusi duzu, Lekerikak zer egin duen, goxo, bateri indarri gabe, aurrean botea egin arazi, baina erne egon da Olaran eta bera etorri da atzera. Aire, libre. Dimo. Indartsu Lekerika. Venga. Eta ze hutsa egin duen Nikolas Etxetok, 5 eta 9. C'est bien. Allez, encore. Ez daukaltzailea. Ez, horre pelotak normalien ez ditxu faietan. Gure jaibak, venga, vas, Venga. Ahí yo. Pardon, Jean, c'est moi, Excusez-moi. 8 galdutako ditu Etxetok, 7 Lekerikak. Atzera Olaranek, ezin pasa. Barrura egin du pilota horrek eta erreboterako aukerarik ez du izan. 6 eta 9. 5 tantoz aurreratu zaizkie Arestian. Urdinak eta... Bero, bizkanaka. Ari dira aldea jaten. Ya, Bisok. Venga, Bisok, voy. Petik. Kanpora. Ezker Ormaio eta zuzenean Zabalera bide hartu du pilota horrek, 10 eta 6. 4 tantoz aurretik. Eta pilota hori behar bada erretiratu beharrean izango ote da. Etxeto keinu hori itze bintzete epaiai, haber gero epaiek esaten da ben. Hemen atzean 2 bunker daude, batak goian bestea kontrakantxan Solaren altueran, eta bigarren horretara joan da, deko horretara. Urdinazko egitura du eta haren ertzen bat jo baldin badu. Kanpoan izan da. Aukera oso nahi izan du Barandikak. Eta bai aurrekuen komentauen dunez. Ez daukeko fixantzaik, ez dau botaten, eta botaten da benien Igerri txojako. Oinbe, Olaran zuzenio junda Zabalera, Etxeto barrure jugako, argi egon da atzin daugula zulue, baina gainera kanpora bota dau. Ez da berez Barandika erremetatzaile sen handiko ere, beste doain batzuk ditu. Defensa dauka, oso dago. Antxe zegoen Etxeto. Ni presto boti emotzela Barandikai. Bai, Nik pentsetot, bipareta hartzeran boti emotzela Barandikai. Ea ikusten dugun hemen. Erraza horrik ustea. Alegia, Antxon Alberdik dioena da, eta Antxon pilotaria eta epailea ere bada. Eta Saskiaren barruan botea egin duela pilota horrek. Bai, niri hemen... Lekerikaren Saski barruan, eta ala izan balitz, eta epaileek ikusi izan balute, txartzat ematekoa. Guke, hamen dituken bizualien esan daigun, lepoz ikusigu, eta niri bitxaindu bate, puntati sartu dugu, oso garbi sartu dela, eta pizkat dute faiakola, txirrizmo nitzela, bizualmente bitxaindu jatea amendik. Eta Olaranek eskatu indago, Olaranek esku altau indago, ordu. Izen leike boti monizetia, errepikapen inesin izen dugu ikusi. Eta bai, euren pelotia apurtin da. Larrua, egin izango zaio. Berroin, ikusten dugun. Bai, Antxonek arrazoi eta Olaranek. Hor, errepikapen horretan garbi ikusi dugu. Bai, niri bitxaindu batez sozer ikustutela atzetik, eta normalin sozer ikusten mozu, pelotie da.
Barandikaren sakea ongi gurutzatua. Voy. Nada más patpu, nada más patpu. Libre, Ana. Bazterrari helduz zijoan pilota hori. Erdian du, Lekerikak. Aire, lasai. Atzera jena. Libre! Errebote ondotik, Eusi Unai. Olaran, azpiazpitik atzera. Torri, Xavi, torri! Azoa! Atzera eskumaz. Eta Unaik ezin. 12 eta 7. Eta ontxe pentsetot Gorrisei lanak asko zaildu jaku ezela. Lek ez dugu eroso ikusten, normala da, pelotazo bat eukio garbixen, ez dakitze punturaino bizti ezelan eukoen, baina gainera euren pelota bizitza portu jakue. Eta pelota barrixaz, ikusi dugu urdinek domina huitzotiela. Eta hirugarren zetera junde be, pelotie bizitzeko denborak itxi daukie, eta hirugarren zeterako be albiste txarrak. Hala da bai. Pilotari larrua eten baldima zaio edo ebakiren bat baldima du erretiratu egin behar da noski. Eta saskian dituzten gainerakoak hotz eta berotzeko denbora gutxi. Aire. Tranquil. Venga. Ondo, Etxeto. Sale! Venga, Javitxu! No, putain! Erreboterako utzi behar eta ezin. 8. Agorrientzat. Gaur ez ondo ulertu. Aire sarteko zautze Etxetok, Olaran ez dakit gainetik pasau bajako edo, Etxetok konfiantza oso lagatze beragan, eta ez da preste gonda. Ez zantu egorri. Etzekoen prest eta gero ezker orman sartu zaio erabat ezin ezkoa zuen. Venga, Bizok! Lekerika saieska etorri behar izan du Zabalerantz. Erraz ez da izaten, baina ikusi gozu ezer gertatu zaion. Uztaia jo eta kanporako bidea hartu du pilota horrek. Oso txokoan zegoen. Eta gero anguloa jo duenean Zabalerantz etorri behar. Eta ez du asmatu sartzen eta bigarren joko hau. Oso aldaz gora jarri zaie. Ato aire! Xavi! Aire, Estela. Ato aire! Torri! Aire, Estela. Barruen dau! Dimoa! Atoa! Olaran. Libre. Dimoa! Joaine! Sartu beharrekoa. Gora. Eta gora bete-betean. Hau ere txapara. Venga. 9-3. Eta txapa batzu joitxu gaur, Bai, goiko txapa askotan jo dute. Ongi gurutzatutako sakea. Aire! Venga, oso ondo! Ongi Barandika. Bota la plaz. Aire! Atoa! Mucho. Olaran. Oi! Lekerik amarretik eskumaz. Aire! Otuz! Aire, libre! Venga! Eutsi Unai. No! Venga! Eta ez dakit hemen elkarri zer esan dioten, urdinek. Olaran sartzen saiatu da bintzat punpagoran. Esan aire jotze. Igual sartu bierra eukiko ban, Etxeto ez dakit nik pelota horretara helduko zan. Campeón, venga! 10-13, aldea jaten pixkanaka. Aire! Boiz no! Venga! Atzera. Mucho! Ondo.
¡Sale, sale! ¡Venga, Txapeldun, venga! Pasatutako pilota, eraman nolabait, bote Olaran zazpiterditik. Aurrean bote egin hazi ondo Unai oraingoan. Berak ere gauza bera, ongi etxeto ere. Atzera. Errebotea Xabi. Da la place. Nikolas. Aire, Estela. Et deux. Sino. Paso. Gracias, Xavi. Resulta. Bisok. Dis-moi. Mucho. Ertzo. Etxeto. Barrura ez. Ormabikoa eta bikainea gainera. Barrura agindu egin dio. Atzelariak, baina ez dio bat ere jaramonik egin. Ormabikoa jo du. Eta ederra izan da benetan. Eta aldas galanta zuten aurrean duela tanto gutxi. 13 eta 8 ere aurreratu zaizkie, baina 11 eta 13 une honetan. Ja, Bisok! Bisok! Boy! Aire, Sino. Venga! Marcos! Bisok, aire! Aurrera Barandika. Mucho. Erki Nikolas. Patxin da. Lekerika 8tik. Kanpora. Eta kanpora alde egin dio. 8tik eskumaz astintzeko aukera izan du. Hor arriskutsua da Lekerikaren eskuma, baina kanpora alde egin dio pilota horrek, eta Regalo oso handixe. bai oso garaitxarrekoa baita gainera. Eta garesti ordaintzekoa izan daiteke. Venga, Zabitxo, venga! Lehen da biziko jokoa Gernika Lumoko bikotearen zat izan da, bigarren honetan aurrelari frantziarra eta atzelari lapurtarra. 14 eta 11 aurretik. Ea zer gertatzen den orain. Arro, Lekerikak. Zabitxo! Aire! Barandika. Olaran ongi. Bazai. Unpagoran Lekerika. Jaitsi. Atzera Olaranek. Barruan. Venga, gora! Aire. Bote. Onzat eman dute alere. Moztu Olaranek. Eutsi Barandikak. Unpalaster. Pilota zaila sartu du. Aeztarrak. Gero ikusi miko du, baina nik ez dut bote nahiko argixo motela. Gauri ere ala iruditu zai, bai. Atzera Barandikak Mosko behartu du etxeto, baina eutsi Xabi. Eta zeutxa egin duen. Nik usteia pilota hori saskian sartu eta zer egin behar zuen pentsatzen ari zela. Eta funtsezkoenean huts egin du. Saskian sartzen ez du asmatu. Eta bana, 3. jokoak erabakiko du auzia. Oso bote argixo. Eta bai, oso garbia izan da bote hori, bai. Oso argixo. Eta hor Nikolas Etxetoren protesta ere ikusi duzue, bi besoak zabal zituela. Protestan arrazoi zuen, azkenean alere zegokien entzat izan da. 15, 15 eta 13 lehen da bizikoa Barandika eta Lekerikaren zat, 15 eta 11 bigarrena Olaran eta Etxetoren zat. Aurrera, Olatz! Xabier, ondoan bertsolari handi bat daukat orangoan, onintzan behita, Gabon. Gabon. Bueno, musikarra izan da, nola utz egin gaurko zita honetara? Hori da nola utz egin. Hau dana prestetan hain ondo, hain gozo ibilidan jende guztiari ezin jako utzik egin, eta uste dut herriak eta inguruak ondo erantzun dugula. Kriston giroa dago gaur frontoian. Sarritan etortzen zara edo zerbait puntuala izan da? Ni normalean gauza puntualetan. Egia da, familiko kontuekatik azkenaldi honetan eumien entrenamentuetara eta partiduetara
etortietok hau jatala, baina gero partidu, esango dugu profesionaletara tarteka etortenaz. Agenda eskontzea zaila izaten da, horregaitik da niretzat astelena ona. Enbeitatarren aldetik orduan badator horre atzetik erreleboa. Badator erreleboa, eta enbeitatarren artean, enbeita sardui, enbeita juria, pelotari handiak egon dira, munduari buelta asko emon deutzi esenak, testa eskuetan, gaur, por cierto, partidua ikusten dauz. Oso ondo. Bueno, nintza asko gustatu zait ona etorri zarenean esan duzuna, azken tanto hori psikologikoa da eta arrazoia. Bai, nik kirolari buruz oso gitxi dakit, orduen beti partidak aztertzen beste modu batera ibiltzena, eta iruditzen jatia 14 heltzen direnak, edo 21 batera errez eukiten dabela azken tanto hori egitea, psikologikoki bestek ja galdutzat emoten dabelako. Oso ondo, gozatzen utziko dizugu, eskerrik asko nintza, ondo izan. Eskerrik asko, mozu handi bat. Onintzen beita! Bertsolari eta zuta begile ezaguna. Gaur. Haide, torre! Etxetik ondoan eta hemen da. Beste eunka eta eunka lagun bezala. Libre! Bai! Erreboteatu Barandikak, barrura ongi. Etxeto. Hemen lehenengo tantotik tantoanak oso garrantzitsu edi, Bostera da 3. zeta eta ez da reakziorako denborazko moten. Lekerika. Erki. Unbalaster, aeztarra. Erreboterako utzi behar, motz geratu zaio Barandikari. Olaran. Moztu. Ez behar bezala. ¡Ay! ¡Mucho! ¡Torre! ¡Aire! Errebote ingurutik zikainunai. Olaran, zulo handia dago bigorrien artean, ez du asmatu. Eta gero Barandikaren orbabikoa, eraman Olaranek, leke. Atzera. Beste aukera bat Barandikak. Ezin pasa, bai, azkenean pasatu du, bai. Antxe zegoen. Etxeto. Baina, bera baino barrurago izan da pilota, bat eta huts, beno tanto oso gorra izan da. Ez dakit ez dute den izan hau partidako piloteatuena, 24 pilotaka da jo dituzte, ordu bete eta 11 minutu daramatzate lanean. 462 pilotaka da, 3. joko erabakigarrian, bat eta huts, Gernika Lumoko bikote aurretik. Justo pizkata dankak aldre bezan lepo da bela etxeto, ez? Zuzenion junda barrure, eta berro horrik uste dugun, eta hor, pizkat trastabi auto emogun gatu da. Zebestean euki, parien euki dau. Oinbe, Xabik ez dago asmau fronto da neuki dau berantzako, eta tantu indau, baina ez erabaki zuzenen hartute. Eta oran ezin. Eta olaren bera ere esaten hasi naiz, ari da, dezente barkatzen, hainbat unetan. Mozten hasitakoetan ezker horman sartzea, asko kostatzen ari zaio. Bai, eta aurreko tanto horretan, zabalera botatze, eta erdire bota dau, eta beran buru ez aldutela gadau. Tentzino asko beba da, gaurek nahi da birabaztia, eta... Urdinen pilota. Aire, aurrera! Erreboterako utzi dute, Barandikak erreboteatu, Olaran bila, eta aztean kasartzea egin duen. Aurkariak lekuzkanpo ikusi ditu, eta hori baliatu nahirik joan da aurrera, baina... Etxetope aire zautzeze oso lekuzkanpo ikusi hau, eta pelota oso erretzazan. Eta sartu dagoan tantu erdien deuki dugu, baina berandu heldu da, eta behien gatugako, eta nahiko urrin gainera, da ez da sartu. 2-1 gorriak aurretik. ¡Ya, visto! ¡Corre! ¡Aire! ¡Corri! Unpagoran sartzen ez du asmatu. Atzelari Gernikarrak bina. Multzo honetan, bitik bi irabazirik.
eta oso itxura onna emanik. Multzoburu, Erkiaga eta Zabala pasatu dira finalerdietara. Eta beste multzoko bigarrenaren aurka jokatuko dute finalerdia. Torre! Eta gaur irabazten duen bikotea bigarren geratua izango da eta beste multzoko lehen bizikoen kontra. Beste multzoan lehen bizi geratzeko aukerarik handienak Goikoetxeak eta Aimarrak dituzte, joko bakarra irabaztea askilukete horretarako. Bai, eta tanto jakin batzuk egin deben nipestot lehen bezalazia. Lasai, egon! Venga, está ahí! Eraman Barandika! Moztu. Ongi olaran. Eutxi, unai. Aze giroa eta aze tentsioa dagoen, ikaragarria. Barandika, ongi Xabi. Aire, Estela. Sale! Venga, Xabizu, gora! Leku txarrera ongi moldatu da Lere Etxeto. Aire! Segi! Azoan, tiro! Olaran. Atzera. Ezin pasa. Aire, libre! Esan, Xabi! Ara, Ormabikoa eta bukatu gainera. Gero bustekabean harrapatu gaitu. Nik enuen behintzat alakorik espero, hor saietxeko postura jarri denean, zer egin behar du honek, eta bai, ausartu eginda eta sarean sartu du pilota. Nik inoz ikusio botaten eta gehiagotan faietzen dut tanto emainota. Beroketan be ikusiot pare bat bider botaten, baina joder, momentu honetan botateko ondo ipilitzuek bidea. Bai. Baina. Ausartu egin behar du gero. Hiru eta bi. Urdinak aurretik. Eta tanto oso importanti esan. Oso. Postera, Pine, zeure pelotiaz jarraitxu. Ostras. Jan Olaran, frantziarra, pauekoa. Ospatu beholan indau. Eta Nikolas Etxeto, lapurtarra, ahetzekoa. Eta aurkariak, Gernika Lumoko semeak diak. Zaleen artean, normala den moduan gehienak Bizkaitarren alde daude, baina hor berdez jantzita ikusten duzuen talde ugari xamarrori autobuskada bat. Potik etortzeko, Hauetik etorriak dira. Eta gure atzien daguzen ape iparraldetik etortzeko die, Irik Irastorza, Frantziako hautatzaile Fifi Etxeberri, afizionatutan jogatzen daren pelotari desente, hemen dabiz konsejuek emoten da alako saltu jo dabe azkenengo tanto honetan. Eta horrek guztiak zer esan nahi du? Azkenengo aste hauetan gertatzen ari dena, aparteko zerbait dela, baduela aparteko garrantzia eta saltsa. Bai, eta ez tala bakarrik Gernikeko ofentia dagoela hemen. Gaur Naparrak ikusi guz, Iker Bizente ikusi guz, baina pelotari zepen noainek ikusitxuaz, iparraldetik jente asko etorri da, Gasteizetik etortzen da jentie, Euskal Herri osotik etortzen da jentie. Atua! Esan! Aire, libre! Nekerika. Zino! Venga, ahí, Xavi! Aire! Venga! Atzera unaik. Eta, bote handia egin du, baina ongi moldatu da unai. Atzera Janek. Aire, libre! Mucho! Eutxi unai. Etxeto, zortzitik errebesez. Libre! Bilado Olaran, aukera ordu. Erdira orain ere, Ormabikoa txapapera. Tanto kaskarra jokatu, bi aurrelariek ere, Jan Olaranek birritan
Enseiatu du jokaldi hori, orain dela tanto gutxi bere burua saldu du, orain honetan ere guzti salduta geratu da. Lehengoan Goikoetxeak bai egin zuen bat Zabalera ikusgarria benetan. Bi aldiz saiatu da gauza bera egiten. Olaran bietan bere burua saldu baizik ez du egin, baina Barandikak barkatu egin du. Atzera Xabik. Unai ondo. Atzera. Olaran eutxi lekerika. Gaze pilota sartu duen. Olaran partida bukatzeko aukera. Moztu eta bukatu du. Eta pena ikaragarria izango dute. Bi gernikarrek bi partidetan ere asko estutu dituzte, lan on asko egitera behartu dituzte aurkariak, Erkiaga eta Zabalaren aurka lehendabiziko jokoa irabazi, bigarrenean ere aurretik joan, tanto bakarraren faltan, eta hirugarren jokoa galdu zuten, eta gaur lehen jokoa irabazi ondoren bi galdu dituzte berriz ere eta txapelketa azkanpo geratu dira. Bai, hori da, partido bisek gidoi antzerako erunda, lehenengo zeta irazia biztan, ni pentsetot zentzazioeko zozberdin edia, aritzen da Zabalan kontra partidu euren eskuetan eukiben, batez be bigarren zetien Barandikak utxo iban azken jokaldiaretan, gaurko kasue oso ezberdina da, ez dakitze puntora arte baldintzatu izango daben partiduen lekek hartu daben pelotakadiek, igual ez da horren beste baldintzatu, baina, bueno, seguru pixkat badabe baldintzatu dabela, eta pena bat, euneko eune zemone alizetie, horre gongo ziren, igual galdungo ben bardin. Baina bintzete ezin jungo etxera aurra sensazioaz, ostras, igual hau gaitxi galdu dugu. Baina, esta punta gori ere badu, hor errebote inguruan oso portxatuta harrapatutako pilota horietan sartzen espaldima da, kontroli gabe joaten da pilota, batzuetan eskapada bakarrik izaten da, beste batzuetan arriskurik gabeko lekuan hartzen da kolpea, baina gaur aurpegira joan zaio lekerikari, susto hartu dugu denok, betondoa oso azita geratu zaio, eta berak esango digu zenbateraino baldintzatu duen, baldintzatu baldin badu pilotaka da horrek, baina kontua kontu galdu egin dute bintzat, eta txapelketaz kanpo geratu dut. Zorionez pelotaka da gitxik uste guz, ez? Nik ez dute kirolau zentzu baten oso arriskutsu edala, pelotik abizadura handixe duten dau, batez bolako jokaldiztan arrisko maieneiko handixe da, eta hori, zorionez, pelotaka da oso gitxik uste guz, nik ez dute txapelketa honetan ikusegun lehenengo izen dela, holan nabarmentzeko moku etxeto hartu dugu gaurre beste bate hankan emotze, baina, bueno, ez da aina paratu zuen izen, eta esan dugunez, zorionez, ez di asko gertatzen, eta ez da izizela asko egon. Beno, igogailua hartu dute, horregatik aldu dugu seinalea, igogailuan sartu dira, irabazleak gustura oso irribarretsu doaz elkarrizketa setera. Jan eta Nikolas gainera begiak nahiko beteta zituela ikusi dugu, izan ere iazko urte ez zuen erraza izan, udako zirkuitoetatik kanpo geratu zen iparraldeko eta Frantziako partidetan. Horiek denak ere burura etorriko zitzaizkion seguru asko, 2022 honetan, bueno, hau jokatzeko aukera izatea ere asko da, eta gainera finalerdietan sartu dira. Bai, hori da, iazko urtien nahiko gogorra eukidau izan daigun, iparraldien arazo batzuk eukitxu, iparraldien ez dau jokatu urte osuen, eta bueno, iaz Gerniken eta Hondarribin jokatzeko eukeriuk iban, oso eskertute guen, oso ilusionaute guen, oso gogotzu, baina bueno, askotan erakutzi nahi horretan, gauzak estotzen seguro berak nahi lakondo urten, eta oin hemen, bueno, beste aukera bat eukidau, lehenengo partio oso kaskarra jokatuen, ni gaur egonaz berakin pixkat partioa zia horretik, eta oso tenso igerriot, gaur bai irabazti nahi ben, eta tentzino hori nabaritze zen, baina bueno, ondo jokatu dabe eta pozik onga seguru. Eta irabazi dute, aurrera Olatz irabazleekin.
Bai, Xabier esan duzue, begiak bete-beteta dituela, eta ona etorri bezain laster, begi horik Malkotan ikusi dizkiogu, pues ez Malkoak, nola ez Nikolas Etxetori. Ja nolara, Nikolas Etxeto, zorionak. Asko. Bueno, vaya partidazo. Sí, partidazo, muy larga, no muy espectacular, por la culpa de nuestro juego, porque hemos decidido de castigar todo atrás a una y rematar mucho menos, pues, pero al final fue la buena táctica. Hemos jugado muy buen partido de carrera, ¿sabes? Hemos jugado uno para el otro y al final, después del primer set, donde acabamos muy cerca, ya el segundo y tercero sale en nuestro favor. Nico, nos dijiste que habíais hecho muchos fallos en el primer partido. Hoy ha salido todo, casi todo, absolutamente bien. No, casi todo demasiado en el primer set, pero hemos cogido bien. Hemos hablado, hemos jugado tranquilamente con la cabeza, con cabeza y ahora estamos en semifinal y estamos muy contentos. Jan, ¿cuánta gente ha venido? Sí, como 40 de Po. Pues lo he venido diciendo que quizás sea el último partido del torneo para mí, pues han contestado positivamente y hemos hecho un autobús desde Po y al final con un poco de apoyo pues estábamos a gusto en el frontón y muy feliz. Nicolás, te vemos muy emocionado. Ha Sí. sido muy emocionante para ti, ¿no? Sí, pues he tenido una semana un poquito difícil, así es. Pero estamos de vuelta y he dicho que estamos competidor, vamos a volver bien. Vamos a trabajar por la semifinal ahora y concentrarse en este partido. Y queremos ganar y llegar al final. Jan, la última pregunta ya. Todavía está todo muy abierto en el grupo B. No sé si te mojarías y me dirías contra quién quieres jugar la semifinal. ¿Contra quién? Ninguno de los tres, pero no, la verdad, vamos a ver el partido del lunes próximo y analizar, pues, mirar cómo juegan cada una de las barreras y al final, pues, la táctica va a ser la misma. Vamos a salir con todo y dar el máximo. Es que ricasco, chicos. Felicitación. Gracias. Gustora daude. Jan eta Nikolas eta finalerdiak, ez dakite, noren aurka jokatu beharko dituzten, baina aukera handiak daude, Goikoetxea eta Aimarren aurka jokatu behar izateko. Datorren astelenean jokatuko dute Goikoetxeak eta Aimarrek Arbe eta Lopezen kontra, eta Arbek eta Lopezek 2-0 irabazi behar derrigor, eta gainera tanteoa ere aldeko behar. Barandikak 9 egin eta 7 galdu, Olaranek 11 egin eta 6 galdu. Lekerikak eta Etxetok 4 egindako izan dituzte galdutakoak. 11 Gernikarrak, 9 Aeztarrak, 500 eta 15 pilotaka da, gehien Olaranek 150 Lekerikak, 110 Etxetok, 106 Barandikak. Ordu bete eta 19 minutu pasatxoko iraupena izan du partida honek. Oraindik ez dut uste, eman duzue emaitza, lehendabiziko jokoa Barandika eta Lekerikarentzat izan da. 14 eta 10 joan dira, gero estutu dituzte, baina irabazi dute. Bigarren jokoan ordea, lan erdietarako 8 eta 3 aurreratu zaizkie, eta ezin izan dute irabazi. 15 eta 11 Olaran eta Etxetorentzat, eta hirugarren joko erabakigarrian 5 eta 2 nagusitu dira. Jan Olaran eta Nikolas Etxeto, eta beraz finalerdietara pasatu dira. Urdinak eta txapelketaz kanpo geratu dira. Galtzaileak, Gernikarrak, pena handia izango dute. Eta beraiek esango digute, dagoeneko horromen dira, aurrera. Bai, hementxe ondo-ondoan dauzkat, eta lehenengo eta behin, Unairi galdetu egin behar diot. Unai, zer moduz begia? Bueno, así que pelotio jostein borroso ikusten nahen, baina, tantak aurra juna ala gero eta hobeto asinaz ikusten, eta oin apuratu hotzetan sartu ala, baina asinaz mine igertzen. Zenbateraino baldintzatu dizu horrek partidan? Ez dakit, lehenengo irula utantik guztot izen dizula, hor apurate partidatik urtenaz, apurate moskita honaz nire buruaz
Zena ben ondo ikusten. Baina, bueno, horrek lautante pasa izinen, jau eta ikusten hasi naiz, eta hor ja ez da eskusarik. Xabi, pena bat. Ba, bai, esperantza guztiak gastor gara, da Inter guztiak gastor gara irabazteko. Da, betiko lez, nik uste dut, bigarren setien, ez dugula jakin joku bataten, nire ustez euren 15 tantuek 80 gure faioa die. Da, berriro bigarren zeta eskapeako. Da, bueno, triste gure txapelketa maitzu balako. Bi partia galdu dituzue, biak ere, desenpate madarikatu horretan, nik uste dut joko maiaz behintzat pozik egoteko zerbait erakutsi duzuela. Bueno, bai. Bueno, bai, egiz, azken bi partiek desenpatien galduz. Ba hori, semifinaletan lizen gara gon, baina bi partiek azken momentuen eskapi askuz. Eta, bueno, joku atleti ez hain guzture, faio bastante inguz, asko betu die, baina, bueno, nik ustot aurrera begitzu bidala, eta, bueno, aurrengo tornetan, maia hona baten gun. Txapelketa honetan, ez dakit zerbait azpimarratzearen elkarrekin berriro jokatzeko aukera izatea. Bai, eta, bueno, beti batera jolastuteko gogoa dukiguz. Oingoa jolastugu da ezin izango aurrera atara. Baina, bueno, hori bilekek esan dugu moduen aurrera behitxu bida, eta lan, da, bueno, urrengo txapelketatan ia aurrera ataten. Unai, oina pirilean berriz ere Daniara. Bai, hori, piria zikan Danian deko bihazteko txapelketa bat, berrio barandik asko lastengo, hasi que ia mengo arantza hori antzekentzen dugun. Xabi, bueno, bukatzeko, etxeko txapelketa amaitu da zuentzat, baina balorazio positiboa egingo dugu behintzat neguan txapelketa berri bat hasi delako. Bai, hori, Winter Series bat hasi da, nik uste dut ikusi gu ganera publiko aldetik zelan erantzun duen astelen baten, da nik uste dut dametik aurrera posible izango dela neguko txapelketa hau manteni dutie. Eskerrik asko bikote, plazer bat izan da zuek hemen izatea eta sorte ondanean. Eskerrik asko. Eskerrik asko zueri.